Bueno, Gema, esplikatu iguzu pixkat, azkenengo kanpaina honetan, oin rizak saltzen ikuste zaitugu hemen, ohikoa desu moduan. Eta oso bat tosien, ez? Eta ze aizerate orain sosketatzen, ero ze aukera dago? Bueno, zera, udako kanpainan beti zera jatetziak eta izaten dira, ezta? Urten, 30 badauzkagu, eta horietatik 2 donostiarra dira. Arbelaitz eta Lorde Sotela. Eta bestela, beste 9 Elgoibarko jatetzea. Eta, bueno, ari gera. Zera, abuztuaren 31 arte, abenean gaudera. Eta zer moduzkoa ida izaten, orain arte Elgoibartarren? Bueno, nahiko ondo, nahiko ondo hasi gara saltzen. Gero hemendik aurrera, ia moteltzen hasiko dira salmentak, baina gustora nago. Eta pixkat azaldu iguzu, orain dela hilabete bat etorri zinean, ez? Azkenengo bidaiatik Perutik? Bai, aprilaren 27an iritsi ginean Elgoibarrera. Eta ze... Hilabete pasa ondoren. Eta 2 hilabete horietan, pixkat ze indezu oraingoan? Aurreko lanarekin jarraitu edo? Bai, aurreko lanarekin jarraitu, egia zen da urten ez dira nobeda dundirik egon. Baina, bueno, nahiko lan egin ondoren, gustora etorri geraz, dauzkagun 100 ume eskolatu, bidean zera jarri. Matrikulak eta behar duten gauza guztiak erosi, urte guztirako. Eta gaude, berriz ere, datorren urterako dirua lortzeko prest. Eta, Gema, berriz bueltatzen zeranean datorren urtean, pixkat ze arlotan ikusten dezuzuk lan egin dezakezuela. Pixkat zein izango zian ikusten dituzun erronkak, ero zertan gustatuko litzaizuke hemendik ara eruaten dezun laguntza bideratzia? Gauza antzera inzitu ezaten bezala gauza mordua ikusten ditugu. Baina errealitatea ikusi ondoren, baina ikusten dut berdin xamarra jarraitu beharko dugula. Lortzen dugu, urtero, aparminamentuekin eta horrela, 30 euro jasotzen dugu, 30.000 bakatu. Baina egiten dugu lanarekin, justu iristen da, ezta? Eta, nik egia esan da, asmoa, asko egiteko asmoa daukat, baina lortu ezinezko gauzak ikusten dira zela, gaur egun behintzat. Eusko Jaurlaritzako laguntza edo diputazioko laguntza lortu ezkero igual, datorren urterako gauza gehiago egingo dugu, baina zaila ikusten dira. Behar asko ikusten dira, baina zerbait konkretuan zentratu behar, ezta? Dudarik gabe, horregaitik, bigarren urtean zera negutegi eraiki genuen, baina, nik gustora eraikiko nuke beste pare batero, ez komunitate horretan bakarrik, baina gauza horiek ezin dugu. Dauzkagun, jasotzen dugun diruarekin ezinezko gauzak dira. Nahikoa egiten dezute lortutako laguntzarekin, ezta? Zeundaka ume dauzkagun gure zerrunetan, nik uste nahikoa dela, ez?